Xoroxin irratiak aurkezten du Frantsisen konsolatorioa. Eta alaxeba gure goizerko saioan aintzinera segitzen dugu eta Frantsisen konsolatorio atalera. Pasatuko gara. Badakizu, edozein duda duzuela, edozein kezka, edozein arazo, hau da, zuen tartia, Frantsisen konsolatorioa. Zuen kezkak argitzeko hau hemen. Deitu lasai edarrian, bedetzi batera, edo idatzi gure WhatsAppera. 6 bizortzi, 7 bat 6, bedetzi lau, 7 zenbakira. Atzo bezala gaur ere hementxe dut parez pare asteuntako gure laguntzailea Bihotz Urregrena Fournier, tarotista eta aholkularia. Egun honeta, ongitorri Bihotz. Egun hon bai, eta esker mile. Atzo kartekin etorri zinen, gaur ere bai, onola? Bai, kartak niretzat zapatilak edo erlojoa bezain garrantzitsuak dire noan lekura noala, kartak beti nirekin. Bazpadare ez? Bai, hori oituraz, ja. Ongi da, tira badugu dei bat Frantsisen konsolatorioa bai erran? Bai, egunon. Egunon bai, nortzara eta nondi deitzen duzu? Inaxio naiz eta Sunbilatek deitzen dut. Ongi da, Inaxio eta zin da zure kezka? Badut kezka bat bai. Beikakako boletorik edo ez zote duzuen salgai biarri. Noizta aurtengoa. Ez baitut inon ere deusaitu, normalian egunoketan azten ditugu boletuak eta aurten oraindik ez dut bakar bat ere hartu. Aurten ez dugu bekakik ginen, sentitzen dut. Zara. Aurten ez dugu bekaka.com zozketarik eginen minon, badugu laguntzaile kanpaina bat abian jarri duguna, Orduen aurten beikakik ez, Ez ba. Banenguen bani, etxalarreak gasna ferirate joan eta aurten falta, erratzuko zikiruan ere egon ginen eta han ere falta, aizkungo San Juan Zutarat joan eta han ere ez. Bastandarren biltzarren ere handiari erraten joan, aurten ez dugu Xoroxingo ginon ikusi, nun sartute dire. Eta orduen aurten ez da, beikakako zozketik, eta behiekin zer induzu saldu edo? Ez da egit hori behizainari garetu barka diozu? Alare erratxe dintzun bezala, beikakik ez, minon, laguntzaile kanpaina bat jarri dugu martxan, Gaineri gandian, Elizondoko plazan doan egon ginen, etzen niren kusioz, Elizondoko plazan, igendian? Ez, gu arate ziren alegatu eta laguntzaile kanpaina eta hoi nola to zeba. Ala beharrez badakizu, bastean euro bat nio gutxiokin, Xoroxin laguntzeko aukera eman dugu. Ta 1000 laguntzailetara ietzea helburua. 1000? Haunitz ez ote da 1000? Euskaldunak aska horra garata, lortzen duen. Ta zerin behar da laguntzeko? Guain zuzenean nahi gara, ta deitu gero esego eta datok hartuko izkizu, lasai. Ta orden hastian euro bat, baina gutxeokin, Bai. Behire, deitiko gero, eta nik ere ebanetut nire laguntza. Mil esker, Ta erranduzu, orai zuzenean gaudela, ezta? Bai, ala da. Barkatu, gero egonen gara. Garte bai. Tira, laguntzaile bat gehiago, 1000 jetzen garen. Bai, nire laguntzailea naiz. Eskertzen da, ze ginen genuke guk entzulerik gabe. Tira, badugu bertzedei bat Frantsisen konsolatorioa bai erran? Egunon bai, nor zatxiko eta nondi deitzen duzu? Igor naiz eta maiburua sukeldera, barkatu, Elizondoti deitzen dut. Ongi da Igor, eta zein da zure arazoa, ze pasatu da? Nire arazoa, kontu da Bastandarren biltzarreko sukaldeko batzordeko kidea naizela eta maiburua sukaldera, eta gandeen igendian bazkaltzeko tenorean sukaldetik speaker lana akiten nahitu nitzela. Maiburua sukaldera, eta inbertzetan errepikatu nuen gauza, oiniken tikoi gainetik ezin kendu nabilea. Zetik? Zetik, ez duzu haitzen edo. Maiburu sukaldera, igendian inbertzea aliz errepikatu nuen gauza bera, eta orain aldiro nahi gabe, maiburu sukalderat, oiu iten dutela, eta noski, hau ez da normala ez? Orduan, igandetik duzutik hori? Bai, igandetik, aurten lehenbiziko urtea nuen antolatzaile lanetan, eta maiburu sukalderat, eta igandetik tikoi ezin kendu nabilea.
Asteko aitortu behar dizut meritu ederra duzuela, bai zuk eta bai igandeko antolatzean ibili zinetenak, hainbertze jenderentzat alako besta antolatzea, ez da txantxetako kontua. Mahaiburu sukaldera, eskertzen dire hitzuiek, baino. Bai, jendeak ez du gibeletik dagoen lana ikusten eta behon daizuela, Bai, mil esker. Ta egunerokoan eragiten dizun, noski? Bai, lona golaik ere, azten nahi zuke, mahaiburu sukaldera eta lona golaik ere, mahaiburu sukaldera, Jesus, mediku konsultatik kanporatu ninduten ganden egunean, bulia gehiegi atran nuen eta, gero, igendekoa desmontatzen nibileginan ere, mahaiburu Jesus, inguruaren animeleko katxondoa, nire konture, bizilagun ere kejatu zait, atxeko ameketan oiukea initzela eta, ondokoan, nire kontrako salaketa jarriko duela eta, orai santio bestak eta, mahaiburu sukaldera, ezin gainetik endu hoi. Bueno, mesetara ez joateko aitzaki bauzu. Bai, bertzena ere mesetara piperriteko aitzakiak sobrantugu, Egierran, kasu arraroa da zurea, ez dakit? Logopedaren baten gana, edo, ez dakit, psikoloaren gana, edo, joatekora zara, edo... Ez dakit zinbauten. Nik uste hori zure kontua dela, eta albaldima da zure kontura konpontze saiatu beharrekoa. Hasteko, Baztanaren biltzarreko antolatzaile lanetan segitzea aholkatuko nizuke, lan ederra egiten duzuelako, baina zure kasuan batzordez aldatzea. Baita, non sartiko naiz, mahaiburu sukaldera! Lehen biziko eta behin sukaldetik kanpo dagoen batzorde batean hartara, etzera inori sukaldera etortzeko eskatzen ibiliko. Komenigarria izan erizatekena da, zerbitzaren lanetan hastea. Zerbitzari lanetan? Ni lehenagora hitu naiz hortan, eta ez utzi. Komenigarria izateke hartara zerbitzari lanetan hariko zarenez, ez duzu zerbitzaririk deitu beharko, eta zu izan ez zinateke sukaldera joateko edo joatera deitua. Ez dakit. Bertzela, bertze batzorde bat bilatu, desfile batzordea, txosna batzordea, ez dakit, baina oiurik bota berrezten batzorde bat. Ez dakit zerran, Zoritzarek, maik baurek, ja asinez nazte. Hoi zaila da, Bueno, batzutan, ona izaten da, okerrago daudenak badaudela pentsatzea. Ta nola? Hoi da, zuk pentsatu, zu baino makurrago daudenak badaudela. Ta adibidez? Adibidez, pilotako apostulariak. Tombolako gidariak. Nabal zorroztailea. Bando emaileak. Irrintzilariak. Jota kantariak. Azokako saltzaileak. Salin Delfonsoko aurrak, eta bar. Hoi da, zu pentsatu behar duzuna da, zurea urtean behingo kontua dela eta behin eguna pasatu delaik, urrengo urterako atzen du. Bai, imaginatu, pilotako apostulari bazina edo tombolako gidari edo irrintzilari. Bai, egierran, alak usten dut, bai. Bertzetik, baliteke zure arazoa bestari diozun estimo bere xerengatik izatea ere, Bai, bastandarren da, gure besta. Eskuara batzen gaituen besta, eskuara barra. Eta ez emozionatu. Bestala saixeago hartzea komeni zaizu. Bai, hoi erala da, bai. Gehiegi implikatzen naiz batzuten, eta tira. Jarri dazkitzuen aidibideoekin nahikoa izin dutela ustut, Orain animatu xago nago, Bai, eta osatu ere bai, bada minuto erdi minogiko ez duzula... Orain berriz ere hasi behar den? Minutu erdi baino gehiago zer? Ez, deus. Aizu animo, segi hortan. Bai, ongi. Eskertzen datu, laguntza hundi mandatazu, Gora zuen konsolatorioa. Gora, beste bat arte eta ongi pasabestak. Ai, mil esker, aio bai. Ai, Baztandar hauek. Baztandar hauek, ze? Ez. Chequea.